Antzara ari da karrika lur berrien bila, azenolako kanta polita den Lazkaokoa! Aurten kilometroak hementxe izango dira eta 50 urte bete dirata. Eta hementxe nire ikasle berriak. Nire eskuinaldean. Paula. Eta nire ezkerraldean. Irai. Oso ongi, hementxe hori, Paula eta Irai. Zuk ez dakazu oraindik gidabaimena, ez da? Ez dakazu, oso ongi, gaztea zera. Bai. Zer behar da gidabaimena ateratzeko? 3 aukera. A. Teoriako azterketa ikasi, praktikak egin eta azterketa gainditu. B. Eskuak, hankak, begiak eta sudurra, eta batez ere belarria ITV gainditua. Eta C. Google Maps erabiltzen jakitea eta ahozko azterketa gainditzea. A. Gure Paulek esan du A. Paule urduri dago, baina Paulek asmatu du, bai ala ez, parra egiten du, ira nervio. Bai, oso ongi Paule, asmatu duzu. A. Irai, galdera zuretzat. Nor da jakintxuna? A. Platon. B. Aristoteles. C. Ama. C. Iraik asko daki. Bai, alaxe da, ama da jakintxuna, ama dena daki. Paule, pezera edo arrain depositu batean, arrain daude. 8, bale? Hauetatik 5 itxo egiten dira. Itxo. Zenbat arrain geratzen dira? A. 5. B. 8. C. 3. C. 3 geratzen dira, ezta? Bera, 8 geratzen dira. Zergatik, pezera baten arrainak ez dira itxotzen. Karo, uretan daudeta. Nork asmatu zuen bizikleta? A. Jose Ramon Orbea BH Bikes. Euskaldunak 1725 urtean. B. Leonardo Salvatore Giovanni Shimano Italiarrak 1630 urtean. Edo C. Karl Born Drais Alemaniarrak 1817 urtean. C. Gure Irai, tita bat, ere ez da segundu bat. Ere geldikan, esan dut C. Karl Born Drais Alemaniarrak. Seguro zaude, Irai? Balaxe da, Irai, bai, oso ongi. Paule, zer galtzen du errauskinek edo zenizientak dantzaldian? A. Poltsa. B. Mugikorra. Edo C. Kristalezko zapata. B. Gala izango te da. Ez, kristalezko zapata. Kristalezko zapata dantzaldian, kristalezko zapata galtzen du. Hau da estribilloa Suneren kanta. Zerbilleta bat, baino nola jarraitzen du. 3 aukera, Irai. A. Zerbilleta bat, 7 korapilo. B. Zerbilleta bat, 4 korapilo. C. Zerbilleta bat, 12 korapilo. Bat korapilo egiten ditu Sunean. B. B. 4. 4. Seguro zaude? Ezagutzen duzu kanta? Zerbilleta bat, 4 korapilo, oso ongi, txalok egingo ditugu, oso ongi. Oso pozik nago zuekin, horrek zer esan nahi du, Paule eta Irai jakintasunaren domina lortu duzuela. Puzu jarri. Konturatzen zate, pixo ondia daka, urrezkoa da, eta pixo ondia da. Txalok ere merezi dituzue. Zenbat? 0-10 zenbat txalok? 5. 5, ongi 5 egingo ditugu.